Tontxu Campos, Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailburu jauna, Juanjo Agirrezabala, Hezkuntza berriztatzeko zuzendaria, Kataluniatik etorritako aditu eta dagoeneko lagunok, eta bertara bildu zareten guztiok, egun ondiula guztioi. Eskola Iztunbilak 12. jardunaldia du aurtengoa. Umea izan zen eta bere gaztaroan sarturi dugu jadanik. Aurten, gainera, aldaketatxo bat ere badugu, azken urteetako Gasteizko Europa jauregi alde batera utzi eta Bizkaira Leioako Unibertsitate Campusara aldatu gara eta hemen izango dugu gaur eta bihar 12. jardunaldia. Egun onak izan ditzagula guztiok, probetxuzkoak eta lehen baino zertxo bait jakitu nago, gure aukeren eta gure lan zailaren jakitu nago, eta albalitz, itxaropentsuago ere, irten gaitezela hemendik. Sarrerako, ez dut nik besterik esango, eta bakarrik ekitaldiari dagokion moduan, Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailburu jaunari emango diotitza, gaurko ekitaldiari hasiera emateko. Eskerrik asko, Mikel. Egunon guztioi. Pozgarria da niretzat, nola ez, gaur zuen artean izatea, eta Eskola Iztunbila jardunaldi honi sarrerako hitzak jartzea. Lehenengo eta behin, Mikelek egin baldin badu ere, ongi etorri esan nahi dizuet Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketa Sailaren izenean. Gaur unibertsitateko areto eder honetara etorri zareten guztioi. Ongi etorri 217 ikastetxetatik bertaratu zareten hizkuntza normalkuntzarako arduradun teknikook. Eskolaren eguneroko lana 2 egunez alboan utzi, eta Ulibarri proiektuan gainontzeko kideekin batera jardunaldira etortzeko prestutasuna azaldu duzuen guztiok. Zuek zarete, programa honen oinarrizko eta funtsesko zutabe. 2 egunotan, mai honetatik, islari jardungo zaizkizuenen hitzak, ideiak eta proposamenak, zuen interesekoak eta zuen lanerako probetxugarri izatea nahiko nuke. Halaxe opa dizuet. Ongi etorri era berean, berritzegunetatik etorri zareten teknikari guztiok. Bereziki, hizkuntza normalkuntza programan eskolen aleginetan burubelarri laguntzen ari zareten 19 teknikariok. Ulibarri programak ezinbestekoa izan du zuen laguntza sortu zen egunetik, eta ezinbestekoa izaten segitzen du gaur ere. Beharrezkoa da zuen parte hartzea, besteak beste, eskolaren eta sailaren arteko zubilana egiteko. Funtsesko bitarteko zaituztegu zubilan honetan. Programak aurrera egin dezan, batzuetan tiraka, besteetan bultzaka, gurdi honek beharrezko duen erregaia zarete zuek, hizkuntz normalkuntzarako arduradun teknikoekin batera. Agur egiten dizuet, oro bat, udaletatik hurbildu zareten euskara teknikarioi ere. Guztion arteko lankidetzak indartuko du, dudarik gabe, erabilaren inguruan handik eta hemendik egiten ari garen lana.
Eta hasierako hitz hauetan ezin ditut ahaztua utzi ez sail honen euskara zerbitzuko burua teknikari lankideak eta ez programa honetan aholkulari lanean ari diren aholku elkarteak ere. Propio eta banan aipatu nahi ditut elkarteok. UEU, ikastolen elkartea, soziolinguistikako klasterra eta Elujar Fundazioa. Ongietorri beraz guztioi, Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketa Sailaren izenean eta eskerrik asko sailburu honen partetik. Gaur hemen izateagatik, ez ezik, ikasturte osoan zehar bakoitzak bere tokitik dagokion arduran egiten duzuen aleginarengatik. Bihotzez estimatzen dut zuen prestutasuna, lana eta euskaltzaletasun zabala. Jardunaldi honek laguntza eskaini nahi dizue guztioi zeregin honetan. Ulibarrik 12 urte bete ditu aurten. Mikelek esaten zuen lehenago, dagoeneko ez da horren umea. Koskortzen ari zaigu. 1996 ikasturtean jaio zen programa hau. Orduan, 23 ikastetxe pilotu abiatu ziren Ulibarri programan. Gaur, lehenago zeharkako moduan esan duan bezalaxe, gaur egun 217 zarete. Hizkuntza normalkuntzaren uretan murgilduta zabiltzatenok. Gorakada handia da, beraz 12 urteotan programak izan duena. Kantitateaz izan duen gorakada bezain handia da, bestalde bere barne ezaugarrietan izan duen bilakaera eta garabidea. Ulibarri programaren berri izan nahian, kanpotik etorri ohi zaizkigun bisitariek egiten dizkiguten galderak ez dira guretzat erantzuten errazak. Hizkuntza normalkuntzaren alorrak 12 urteotan lortu duen zabaltasunak eta gaur egun bere baitan duen aniztasun eta konplexutasunak zaildu egiten du esplikazio ahalegin hori. Aberastasun hori guzti hori gainera behetik gora sortua da, ez da inork goitik behera aurreikusia, zehaztua eta ezarria. Erantzunak ere, hortaz, oso anitza eta, esaten den moduan, poliedrikoa beharko luke izan. Baina zer da Ulibarri? Zer da Euskadiko Hizkuntza Normalkuntza Plana? Nolegaren kumea da Ulibarri. Nolabait esateko, haren baitatik sortua orain 12 urte. Baina ara, gaur egun, Ulibarri da bere esparruan nolegaren tresnen zabalkundeaz eta erabileraz arduratzen dena. Euskararen normalizazio legearen garapena gauzatzeko 1985 sortutako programa da Nolega. Lege horren arabera, zeregin garrantzizko bat dagokio eskolari. Ikasle guztiek behar bezala ezagutu behar dituzte, bai ahoz, bai idatziz, bi hizkuntza ofizialak. Euskara eta gaztelania derrigorrezko ikasketak bukatzen dituztenerako. Horra hor egin beharrekoa, hori besterik ez, baina hori guztia. Horixe du ardura eskolak, horixe kezka arduradun guztiek. Horien artean, guk guztiok. Helburua ez da erraza, ez du erraza euskarari dagokionez. Zailtasun hori kontutan hartuta, eskolari laguntzeko tresna moduan sortu zen Nolega. Ikasleak euskararen ezagupen hori lortzeko beharrezkoa duen motivazioan eta erabileran eragiteko. Urteen joanean, gero eta gehiago izan dira eskolari eskaini zaizkion tresnak. Baina hasiera batean, baliabide horiek denek ikaslea bakarrik zuten jomugan. Ikuspegi hori zabaltzeko,
helburuarekin sortu zen orain dela 12 urte Ulibarri. Hizkuntzaren gaitasunean, erabileran eta motivazioan aurrera egitea du helburu proiektuak. Horretarako ikastetxea bere osotasunean hartzen da kontuan. Ikaslea ez ezik, ikastetxeko gainontzeko osagaiak ere aintzat hartuz, haietan guztietan eragiteko helburuarekin. Ikasleak, irakasleak, gurasoak, pertsonalez irakaslea, dokumentazioa eta azkenik ikastetxe bakoitzak bere inguruko erakunde, elkarte, talde, bezero eta abarrekin dituen harreman formal eta informalak. Ikasgela barruan hizkuntza erakusten da eta lantzen segitu beharko dugu lanean. Baina hori ez da nahikoa. Gela barruko lanak inguru zabal eta aberats baten laguntza eta babesa behar du. Bai eskolaren baitan eta bai gizartean. Eskola komunitate oso horren hizkuntza normalizazioan dihardu Ulibarri programak. Normalizazio horri begira, euskararen erabilera areagotzea eta horretarako beharrezkoa den giroa sortzen laguntzea du helburu eta eginkizun programa honek. Horixe dena esan beharko genioke eta esaten diogu, labur esanda, Ulibarri zer den galdetzen digunari. Konbentzimendu berezi batekin esaten diogu gainera. Oso gutxi izango direla mundu osoan inon baldin badago, alor honetan tamaina bereko alegina egiten ari den herriak. Zorionez, oso plan mardula dugu ikastetxeetako Ulibarri programa. Tokian tokiko eskolaren premiei erantzuteko sortua eta tokian tokiko ikastetxearen baliabideen arabera egitaratua. Horrela eratua eta jakina, ikastetxe osoari dagokiona bere osotasunean. Ikastetxeak bera dira, beraz, programaren motore eta zutabe. Ulibarrik izugarrizko ilusioa piztu zuen nere aburuz 1996an sortu zenean. Arnaz berria ekarri zuen euskarazko irakaskuntza mundura. Geroztik, jende prestua eta prestatua bildu da lan hauetan, eta programa bere midea jorratzen ari da. Lorpen asko izan ditu dagoeneko, gabeziak ere baditu. Baina hoien xehetasunetan sartu gabe, hitz hauen bidez Hezkuntza Unibertsitate eta sailaren babesa agertu nahi dizuet, hizkuntzaren normalkuntzaren gaiak garrantzia handia baitu benetan. Kanpotik datozkigun laguntzak oso eskertzekoak dira, baina horiek ez dira aski. Gaia zaila da berez. Ez dugu zuzenean nondik ikasi, bidea guk geuk urratu behar dugu. Bide horretan eman nahi dugun urrats berria da gaur biharretako eta biharko jardunaldi hau. Bukatzen hasteko, 2 egunetako jardunaldiaren programaren berri laburra eman nahi dizuet. Aurten, konturatuko sinetenez, ikastetxearen inguru hurbilari eman nahi izan diogu gure begiratua eta inguru hurbil horretan hizkuntza normalkuntzaren eragingarri zer dagoen aztertu. Gaur egun, erakunde, elkarte eta talde asko dira ikasleekin lanean dihardutenak. Eskolarekin batera, eskuz esku, udala, kirol elkarteak, aisialdiguneak, kultur taldeak eta abar luze bat. Horiek denek osatzen duten sarea ez da berdina toki guztietan. Horien antolamendua aldatu egiten da gizarte batetik bestera. Jardunaldi honetan gure begirada Kataluniako gizartean kokatu dugu eta haren berri zehatza izateko
bertako gonbidatuak dauzkagu gure artean. Katalanaren erabilaren normalkuntza prozesua azalduko digutenak. Kataluniako Generalitateko hezkuntza eta ingurumen zerbitzuko teknikaria dugu Dolor Salvater, Bikeko Lasinia ikastetxearen zuzendari Andreak Karma Carbonell, eta San Vicent de Hortz udaleko hezkuntza teknikaria Marcelina Bosch, etorri zaizkigu hizkuntzaren eta gizartearen kohesiorako plana eta hezkuntzako ingurumen plana azaltzeko. Generalitatearen plan honetan, katalan hizkuntza da ardatz eta erdigune, kohesiorako oinarri eta ezinbesteko bitarteko. Kataluniako gizartearen erreferentzia hori dugula, gure euskal gizarteko aleginen lekukotzat ere izango du bere tokia jardunaldi honetan. Nire sarrerako hitz hauen ondoren, Mikel Zalbidek, egingo du euskararen egoeraren ikuspegi orokorreko azalpena. Gero horren ondotik, tokian tokiko egoeraren eta programa batzuen gaineko zerbait ekarpen izango ditugu aztergai. Eguneroko jardunean normalkuntzan nola diharduten azalduko digute Irungo, Mungiako, Gernikako, Aiaraldeko, Hernaniko, Atarrabiako eta Lekeitioko ikastetxe edo udaletako ordezkariek. Kataluniako gizartearen ezaugarri batzuk ez dira euskal gizartearen berdinak. Badago alderik batetik bestera. Baina hangoan bezala, gurean ere, hizkuntzaren normalkuntza prozesuan eskola da tresnarik erabiliena. Bi gizarteetan garrantzi handia du orobat etorri berrien gaiak. Gai horri begira, antzeko kontzeptuak erabiltzen ditugu han eta hemen. Kultura artekotasuna, aniztasuna, elkarbizitza, kohesioa. Ulibarri, aspaldi jabetuta dago alor honetan eserronik egingo badugu, elkarlanean egingo dugula. Hezkuntzako erakundeek, udaletako eta gainontzeko erakundeekin bateratzu jardun behar dutela lanean guztionak diren helburuen atzetik. Alor honetan lanean diharduten guztien arteko zubilanak eraiki beharrean gara horregatik. Eta lan horretan ezin dugu alboan utzi unibertsitatea. Unibertsitatea garrantzi handiko gunea da, izan ere hizkuntzaren normalkuntzari dagokionez. Eskolaren norabide berean behar dugu jokatu, elkarren osagarri. Gai horietaz guztiek izango dituzuen hitzaldiak eguneroko jarduerenari begira antolatuak izan dira. Nik uste dut, tresna baliagarriak izango dituzuela. Ezin dut sarrera hitzaldi hau bukatu, aurtengo jardunaldia prestatzen aspaldi samarretik aritu diren guztiak gogora ekarri gabe. Zuen lan hori gabe, jardunaldi hau ezinezkoa litzateke eta gaur ez geundeke hemen. Eskertzekoa da, beraz, jardunaldiaren antolamenduan agertu duzuen prestutasuna eta ardura. Amaitzera noakizue honen bestez. Gaur biharko saioak probetxugarria izan daitezela, hori sebera opa dizuet bihotz-bihotzez. Eta jakizue, nola nahi ere, Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketa Sailak oso kontuan hartuko dituela zeuen iradokizunak. Gaur eta bihar gogo zentzun hemen esango direnak, eta etzitik aurrera berriz, Euskal Hezkuntza Sistemak eta Euskararen normalkuntzak dituen erronka berriei indar berriz ekin. Eskerrik asko, mila esker.